Egoera hauek momentu guztitan errepikatzen dira egunerokotasunean. Naia, mesedez, iniciatik duzune. Bai, barkatu. Naia, noa zuzorra? Kalea, noa ba? Ez da zu favora eta kenduzun hori gainetik. Zer jantzi eta nola jantzi behar bakarrik jendeari gustatzeko. Ama, parranda no. Noa? Mutrikure gabaltzea. Bueno, baina nahi abakizu, Bai. Zuen buruzan ju, dedanok alkarreaz. Bai. Hala, agur. Agur. Egoera hauen aurrean ezin gara isilik geratu. Ez da normala beldurra sentitzea edo jendeak nola jantzi edo ibili behar dugun esatea. Elkar lana behar dugu jarrera sexistak edo erasoak saihesteko. Beldurri gabe bizi nahi dugu, gure gorputza, janzkera eta askatasuna errespetatuak izan daitezen.